Jeiki haurrak tenorea da. Errazu ama, egun asteazkena da? Ez, egun astelehena da. Bihar asteartea izanen da. Eta etzi astezkena, lan arte. Nik osteguna entun maite, berez lan egin behar da. Baina ostiralak larunbata ematen du. Eta gero igandea ginen da. Eguna joaten dira eta gero berriz duten. Eta bai hola da. Astelena. Asteartea. Astezkena. Osteguna. Ostirala. Larunbata. Igandea. Eta berriz astelehenea. Astearta. Errazu ama, egun asteazkena da? Ez, egun astelehena da. Bihar asteartea izanen da. Eta etzi astezkena, lan arte. Nik osteguna entun maite. Baina ostiralak larunbata ematen du.